Kaixo lagunok, hemen totxapel berriz ere zuekin. Eta gaur jokoari buruz lehen gameplayan azaldu ez nuena azalduko dizuet, baina ez lehen gameplaya kongo moduan. Osea, World of Warshipen igo nuen lehen bideoan esaten nuen moduan. Vale, osea, zu itxasontziat daukazu eta beste itxasontziei min egiten badiezu eta horrela puntuak ematen dizkizute. Eta gero daude este puntu batzuk, adibidez lehenengo itxasontzia urperatzen baduzu edo zure postua defendatzen baduzu eta puntu gehiago ematen dizute. Gero esperientziarekin itxasontzia hobetu daiteke hemen agertzen den moduan. Itxasontzi gogorragoa izateko hemen daukagu Kongo B eta hemen ekartzen dituen gauzak eta horrelako gauzak, eta gero hemen puntu esperientzia lortzen generala edo almirantea puntua lortzen ditu, eta puntu horietik itxasontziera ere hobetzen da, torpedoa jartzen, lehenago tiro egiteko eta antiaerioa jartzeko eta gauza hori ze guztiak. Hau guztia salduta bagoaz beste partida jokatzen gure Kongo maitearekin. Beste gauza bat, beste pertsonen aurka jogatuta esperientzia gehiago ematen dizute inteligentzia artifizialaren kontra jokatzen duzunean baino. Bueno, mapa hau ez da intxarra. Eskinetatik eraso egiteko eta baina, bueno, ez gara maparen natzeko partean edo marra zuri honen tan jarriko, bestela gure taldeari ez diogu laguntzarik ematen eta gauza horiengatik partida gal daitezke. Bueno, ingo dugun izango da kruzero hori defendatu etalik eta min gehiago egin etxaiari. Ez dakidan gauza bat da, adibidez, urrengo itxasontzia desblokeatu aldudan eta gero urrengo itxasontzia desblokeatu alden
itxasontzirik saldu gabe. Hau da, adibidez, jogatzen ditut bakongorkin partida asko, desblokeatzen dituen itxasontziak eta bar, eta gero adibidez, azkenengo itxasontziak, kasu honetan akorasatuetan Yamatoa erosi eta erroan kongu eta Yamato bakarrik izatea. Hori, galdetu beharko nuke. Hore egin bada gian Yamatoaren bila joango gara. Hortik ies egin behar dugu. Ahí va. Badai gabe gure aliatua zuntzitu egin dugu. Gure erro izan da kasu honetan. Bueno, karetaren gure aurka doaz. Eta korasatu bat, torpeden aurka, oso txarrak dira. Min asko egiten dutelako. Bueno, hemendik alde egin beharko dugu. Torpedo horiek saiestu ditugu, baina ez dugu punteserik lortu. Gira. Da bai. Torpedoak salbatu ditugu. Hau zamakala. Baina, utxin itxasuntzia bakean. Urratu, agertu zaitezateko ziko duzu. Minandik ez digut egiten. Hortik ies egin behar du, baina de repente. Oie, utzi niri bakean. Ondik datoz torpedoak. Martin jat. Venga. Ez dugu eman, Ez da oso tere hona. A ver. No den torpedoa. Zoren zetu gure basea defendatzen. Eta horrela puntuak lortuko ditugu. Puntuak lortzea joku honetan, oso garrantzitsua da oso. Galtzen goaz, baina, zingo dugu. Hori itxasuntziena galdetuko dut. A ber zer esaten didaten. Eta penetrazio balak ere jarriko ditugu.
Jode, a ver, non daude. Vale, ez dugu ikusi eta, osea, agurtu berzal batxeko itxasontzi apur bat. Defendatu beharko dugu. Digo, konpondu. Bueno, gaskin bat bota dugu lurrer, esako txarto. Desan diaten eskongo bere tierra izateko zu itxasontzi emaitza honak izaten ditu. Ba, horra adibidez. Bueno, ba, eman diogu. Egit gure kainoiek eman aldio. Hori desakan. Orain. Bai, ez dut emango. Ba, gutxigatik libratu egin gara. A ber, zu. Non zaude. Lehenengo egazkina botatzen duena jokastu den demora honetan guztian. Bire ingo duzu. Bire ingo baduzu. Tiroak arantza. Bueno, gubiak orazatu, bi fragata eta destruktore bat daukago. Edo kruzera, bueno, berdin da. Ez egiten abazaz. Segatuko gara. Zure gana tiro guztiak egiten. Talde laguntza joku honetan oso garrantzitsua da. Eman diogu, eta milaka. Puntuko zauriak egin dizkiogu. Edo bizitza. Bai, bizitza igual. Sorte esan dugu ez dugu den mal, baina igual bai. Bai, eman digute. Eta inan daude torpe. Ia bizirauteak ematen digun. Ba, gutxikatikoa da ere libratu gara. Sorte batzutan hemen ere oso garrantzitsua da. A ver. Bueno, ahora con gara nahi gabe. Pero bueno. Vale. Agora saldu galdu dugu.
Eski nahi torpederak direnak ez ditut bat ere maite. Daba korazatua, baina ez gara helduko. Basea defendatzen da horako, eta hango destruktorari. Espada bitiro gehiago egin dizkiogu. A ver. Versu artista. Venga, cañoiak. Ánimo. Hijo de puta. A ver, zu gehiago egin beharko dugu. Hau segundu. Azken aldiz konpontzaiatuko gara, gure azken momentuak izango dira. Eta hau izan da gure amaiera. Eta bueno, hau izan da guztiok lagunok. Horrengora arte. Agur.